Eusko ikaskuntza, jakitez. Kulturarloa Euskal Herria irratian. Kulturgintzaren ahobelarrirako aldizkaria da kulturarloa. Eusko ikaskuntzarekin batera egina, jakintza zabalduz. Kulturarloaren honako ale honetan bi zati bereziko ditugu. Lehendabizikoan, Jimeno Jurioren lan guztien bilduman, aurkeztu berri diren liburuei tarte bat, Eusko ikaskuntzaren Iruñeko egoitzan egin den aurkezpenari. Ta gero, bigarren zatian, Beñat Asiari adituko dugu, Xuberoko aire bat, basa airea, Asiarik bere gixara emana, bere kasa, kanta eta kantari buruzko argibide batzuk ere, nola azaltzen dituen, Oietxeke adituko ditugunak. Hortaz, kulturarloa, Euskal Herria irratia, Eusko ikaskuntzarekin batera. Tafalla, bere inguruan dauden herrietako jendeen erreferentziazko hiria izan da, eta ime handi baten ere, oraindik hala da, ziudadea. Artaxoako jendeendako hala gertatu da. Jimeno Jurio Artaxoarra zen eta Tafalla beti maite izan zuen da interes handiz aztertu eta ikasi eta ikertu. Orain baino lehenago argitara emana dago lan guztien bilduma horretan Tafallako toponimiari eskenitako volumena. Ta aurreratuko dizuegu hemendik hilabete gutxitara Tafalla gai harturik idatzi zituenak bilduta aterako direla. Orain eskutara etorri zaizkigun 3 liburu hauekin guztira 5 lan izanen dira, lan guztien bilduman 62 aletik 5 Tafallari eskenitakoak. Honako liburu sorta hauetan, 3 hauetan, dokumentoak, agiriak jaso dira. 15. mendearen akaberako, 16. hasierako agiriak dokumentoak, dokumentoen transkripzioak, Albret Nafarroko errege etxearen agintealdikoak dira, konkista gertatu baina urte gutxi batzuk lehenagokoak. Liburuak aurkezteko saioa Gaztelu plazan eginda, Iruñeko Eusko ikaskuntzaren egoitzan. Bertan izan dira Sisto Jimenez, Roisa Ayerbe irakaslea eta Roldan Jimeno. Roldan Jimenoren azalpenak adituko ditugu liburu hauen mamiaz eta interesaz. Gaur hemen aurkezten ditugun 3 liburu hauek, bere egunean Eusko ikaskuntzak argitaratzen duen Fuentes Documentales Medievales del País Vasco sailan agertu ziren, eta hori dela eta liburu hauen hitzaurreak alde batetik Sisto Jimenezek egin du bata, Sisto Eusko ikaskuntzako lehendakari ordea da, Nafarroatik, eta besteak Rosa Yerbek egin du, egungo Fuentes Documentaleseko zuzendaria. Liburu hauek Tafallaren inguruko dokumentazioa transkribatzen dute eta Erdi Aroaren bukaerakoa. Oso momentu interesgarria, historiaren ikuspegitik. Erdi Aroaren bukaeran, Nafarroan gerra zibil bat dago, Erdi Aroaren bukaera hori Nafarroako konkistarekin bukatzen da, eta Tafalla azken batean Nafarroako hiririk garrantzitsuenetariko bat zen. Hortaz, Nafarroako erregeek interes handia zeukaten Tafalla lagun izateko, eta zentzu horretan hemen agertzen den historia ez da tokian tokiko historia bakarrik, baizik eta Nafarroako historia bere osotasunean hartuta datu interesgarriekin. Zentzu horretan bere egunean Eusko ikaskuntzan 3 liburu argitaratu ziren. Bata oso lodia zena, Tafallako akten liburua, hemen 2 liburuetan argitaratzen dugu. Eta
liburu horiek, akten liburu horiek, 1480tik 1509 doaz. Oso kronologia interesgarria, tamalez Tafallako konkistaren urteak galdutak daude, baina oso interesgarria Tafallako historia guztia ikusteko behintzat udalaren ikuspegitik. Nekazaritza kontuak, eta ikuspegi instituzional batetik udalaren afera guztiak, emakumearen inguruko historia egiteko, edo txiroen inguruko historia egiteko, eta hainbat kontu hor agertzen dira. Eta beste liburuan, bi liburu batu ditugu. Alde batetik, nik nire aitarekin argitaratu nuen Libro de Cuentas de la Iglesia de San Sebastián, 1486tik 1509 doana, oso interesgarriaz eta garai horretan San Sebastián eliza hau Nafarroako elizarik garrantzitsuenetarikoa zen erlijiozkotasun popularraren ikuspegitik. Gipuzkoara eta guzti joaten ziren, hain zuzen ere, eliza honetarako dirua lortzeko. Beraz, nahi baduzue Euskal Herriko ikuspegi bat izan daiteke. Gero oso iturri bitxia, notario baten erregistroa. Hori behintzat zuzenbidearen historian lan egiten dugun ontzat oso garrantzitsuaz, eta Nafarroan oso gutxi dira olako iturriak, eta oso interesgarria da hainbat kontratu ikusteko, edo hainbat kontuetarako, esan bezala, garai honetan oso iturri gutxi ditugulako olakoak, Eta azkenik, hemen argitaragabe zegoen transkripzio batzuk sartu ditugu. Libros de cartas reales 1417-1508. Oso interesgarriaz eta azken batean da, Nafarroako erregeek Tafallarekin zeukaten harremana, harreman epistolarraz horretan, Eta oso interesgarria da, eta azken batean Nafarroako erregei interesatzen zitzaien izugarri Tafalla haien alde egotea, Eta oso interesgarria da ikusteko konkistaren aurreko urteak, nola antolatzen ari diren, gorteen historia ere adibidez ikusteko. Nafarroako gorteen historia oso erdiaroko gorteen historia, nahiko ez ezaguna da, eta iturriak oso sakabanaturik daude, eta, oraindik egitear dago Nafarroako gorteen historia. Adibidez, iturri hau ezinbestekoa da Nafarroako gorteen historia egiteko. Eta, funtsean, nik uste liburu hau ez da liburu divulgatibo bat, hori hala da, espezialistentzat da, Hori bai, nik uste Tafallakoentzat oso interesgarria den liburua dela, edo liburuak direla, baina Rosak esan duen bezala, azken batean historia, edo historialariok egiten dugun historia, pasatzen da, edo eta beste bat etorriko da eta gaindituko du, beste ikuspegi berri batzuk ezarriko dira, baina azken batean transkripzioak hor gelditzen dira. Eta transkripzio horiek txukunak badira, hauek diren bezala, hor geldituko dira urteak pasarte. Besterik gabe, eskerrik asko. Hortaz, berez, espezialistendako liburuak betire kuriosoidadea duen edonorentzat, jakin mina duenarentzat, interesekoak. 15. mende amaiera hartan ze giro ote zegoen, ze gizarte giro. Konkista gertatu zen handik urte gutxitara, orduko agiriak galduta daude, Albreten aginte aldiko denborakoak berriz liburu horietan topa ditzakegu. Eusko ikaskuntzaren berri ematen ari gara, eta horretuko dugu, datorren astean bertan Eusko News Gaztearen 100. alea aterako dela, eta badugu gogoa eta intentzioa hortaz arduratzeko. Kulturarloa Euskal Herria irratian da erregistroa aldaketa Beñat hasiari gurean. Iruñan izan da, ez da aste asko,
hemen lagun arteko zuzeneko saio bat eman zuela, La Rosa Salbaiak izeneko bere lan berria aurkezteko. Beñatasiari bere hildoan, kantu zaharren aireak basa airean emanez. Ez gara askotan halakoak irratian ematera ausartzen, hori da egia. Entzuleak zuek izutuko zeraten beldur. Ta ziurazki ausartago izan beharko genuke, jakinez disposizioa baduzuela, ohikoa ez den moduan emana zaigun proposamena hartzeko. Zuen erreziptibidadera badoaz, beraz, hemen aleak, airea. Beñatasiarik emana, bere kantu, zenbaitetan poema sonoro esaten dio berak, kantu baino gehiago. Lehenengo adituko dugu kantuz, eta gero azalpenak emanez. Beñatasiari Euskal Herria irratian, kulturarloan. Beste ororen gainetik, beste ororen bortian hartzainekin nik badietet milardi bortian hartzainekin Kataluniaren mando bere zilar kargeki orakoro badatuketzu jiten bazira geneki jiten bazira bortian hartzainekin Katalunian emando bere zilar kargekin orakoro ülkenik ere Enüscinen sureki Enüscinen sureki Cenaretako emakozie Frantziako errege
Frantziako errege. Frantziakoa ez palin bada, Espainiakoa bere. Espainiakoa ezin bada, zerbait emperadore. Zerbait emperadore. Lehenik, atxiki behar duzu arketipoa, hori da importantena, eta nire maixuak nahi dituzte entzun sorkarazten den kantu horiek zure hautsetan. Tradizionea mailan, sorkuntza mailan dira, nik ez ditut biak separatzen, eta arketipoa atxiki eta librezira zure sentimentuak espresatzeko osoak libre moduan. Bestenez, gure maixoak ez dituzte soportatzen eta partikulazio imitazioa. Ez naiz musikan ikasia, tonalidade eta hortaz, zerbait entzuna bai, aitua bai, Xibiroko tonalidade horren erran dut antzekorik beste parajetan eta bada, edo ez da. Hori da, gure mendiko espazioa badugu, ez da pianoan dena sartzen, gure espazioa oso handia da, eta joetan zirelarik modo horietan arrano bat bezala, le quart de ton eta holakoik jostatu behar duzu zure sentimentuak bikina espasatzeko. Egun zu besterik, bada hori kantatzeko gai gauza denik? Maite dut partikulazki finezia, eta hautsaekin brodatu arketipoarekin. Brodatu nahi dut, eta ene biziaren indarra zeruratxoa bota. Kulturarloa izan da hemen Euskal Herria irratian. Astez aste kulturgintzaren aldizkaria egiten dugu, Eusko ikaskuntzarekin batera. Euskomedia edo Euskonius oietxek Eusko ikaskuntzaren helbide elektronikoak. Irratian aldiz, FM 91,4 hemen Euskal Herria irratian. Eusko ikaskuntza, jakitez.